7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fire! Euren laguntza beharko dugu iraupeko bizirik. Zargetegi zeruan nondik hasi bilakera, euren egoitzan eskontatua ez dago zegabe. Eguzki kaltegarria Bihia kanporatzen Zakiak arriskuak abandonatu gaituzte. Atmosfera kalteturik geratu egin da. Espazio berdira antzinako jainkoak dakite formula aurkituko diegu ez galdu itxaraupena. Familia eta lagunak etzipena zoroiturik bilakarak irudikara etxekiko eguzki kaltegarria Eusko Bihia kanporatzen Zakiaren